Eta aita. Eta zer egin duzu Ibai? Hau. Eta zer da hori, a ber, kontatu. Zer dira, barruan daudenak, hauek zer dira? Zer dira? Txintxeta. Aha, eta zer egin duzu hementxe? Hau zer da, Ibai? Hori zer da? Figuritak. Bai. Bai. Eta zein motatako figuritak dira? Hau zer da? Lauki zuzena. Eta ondoan dagoena? Beste lauki zuzena. Eta hori? Teiatu bat. Teiatu bat? Eta norekin egin duzu? Aita eta amarekin. Aha, Joel, eta erakutsi zure, a ber. Hau da, Joelen egindakoa, ez da? Hau da etxea Egin duzuna? Bai, eta zer dira, ber, erakutsi marrazkiak zentsu diren. Esponja. Eta ber, erakutsi. Hauek zer dira, erakutsi etxamarrarekin. Hauek dira berriak. Zenbat? Bi. Eta gero, behan dagoena? Ahoa. Eta gero? Hortzak. Oize politak zenbat daude? Bi. Eta handia dena, zer da? Aurpegia. Eta hori? Hau da korbata. Korbata ere bai egin duzu? Eta behan dagoena? Soak eta hankak. Eta gustatu zaizue? Bai. Eta gero zer egingo duzue besteak etxean gurasoekin, aitatxu eta amatxurekin, eta aitit eta amatxu